Arratsaldeon eta ondo etorri Gernikako artea eta bakearen nazioarteko seigarren topaketa honetara. Bakea, beste izpiderik ezin izan UNESCOk bakearen hiria deklaratutako Gernika Lumon. Egitasmo hau bakearen aldeko lanean diharduten hiru erakunde kantolatu dute. Gernikako bakearen museoa fundazioak, Gernika gogoratuz fundazioak eta Gernikako kulturetxeak. Hirurek batera, 1989an, artea eta bakearen arteko harreman estuari buruzko ikerketa, heziketa eta zabalkuntza lanari ekiteko erabaki hartu zuten. Artearen ildotik abiatuta eta bero osotasunean hartuta, munduko kulturaren sorkuntzari ekarpenak egin altzaizkionez, baita bakearen kulturari ere. Esan bezala, nazioarteko seigarren artea eta bakearen jardunaldiak ospatzen gabiltza, bakearen hizkuntza, bakearen hezkuntza lelopean. Aste artean Bilbon eta gaur Gernikan, literaturak eta bereziki poesiak bakearen hezkuntzan izan duen ekarpena aztertzeko. Poesia eta bakearen hezkuntzaren arteko esperientzia eta amankomuneko lenguaiak sustatu eta lan ildo berriak zabaltzeko asmoz. Hainbat ekintza izan ditugu eta topaketa hauek ondo borobiltzeko asmoz, Itxaro Borda, Leire Bilbao, Ricardo Arregi, Arkaitz Kano eta Kirmen Uribe olerkarien poesia errezitaldia izango dugu. Segidan oltza gainean izango ditugu Itxaro Borda, Leire Bilbao eta Ricardo Arregi. Ibai Etxebarria piano joleak musika jarriko dau eta gure olerkariek euren hitzak eta sentimentuak. Besterik barik, az dadila poesia errezitaldia. Irakurriko dut bi poema. Lehendabizikoa nire bizitzan gehien eragin didan gerrari buruz da, Bosniako gerrari buruzkoa. Ni gazteiztarra naiz eta hemen agertzen da nire hiria bebai. 76 lerro hiri setiatuan. Gasteizko plaza eta kaleak lasai zeharkatzean, egunero bezala lanera edo lagunengana, bapatean asaldaturik pentsatzen dut, hau bera han egitea, arriskutsua dela oso egun askotan. Eta etxe gainei begiratuz kalkulatzen dut, begia hotz, dardar gogoa, zein aukeratuko lukeen franko tiratzaileak. Nondik etorriko nere burua lore beltz odolezko bilakatuko duen bala. Susmagarria baita plaza zabalegi hori, kale ura, etxe handiz inguraturiko parkea. Entzun dut Sarajevoko parkeetan zuhaitzik ez dagoela jadanik. Biztanleek moztu baitituzte etxeak berotzeko. Eta bapatean esaldaturik pentsatzen dut, ez dudala nik etxean zu egiteko leku egokirik. Gainera, nire kalea eraikuntza ofizialez beterik dago eta gobernu bulegoak garrantzizkoak omen direnez gerra garaian, bapatean asaldaturik pentsatzen dut, kalea istiligune bihurtu eta zuntxiturik egon daitekela agian Sarajevoko nere etxea. Nola moldatzen da ni naizena Sarajevon? Lanera doa oraindik adibidez? Ala ohitura arrunt hoiek guztiak aspaldian desagertu ziren? Eta bapatean esaldaturik pentsatzen dut, ikastetxeak itxita egongo direla ziur asko. Nerea, gainera, trenbidearen bestaldean dago. Geltokitik hurbil eta trenbideak eta geltokiak kontrolatu beharreko gauzak omen direnez gerra garaian, luzaro itxaron iristen ez diren eskutitzak,
eta berriak ezin izkribatu. Nola egiten ditut erosketak Sarajevon? Kilo patatak 10 marko balio duenetik, orduak ematen ditut batuketak eta kenketak egiten. Baina emaitzak goze dira beti. Eta bapatean esaldaturik pentsatzen dut, gozea, hotza, izua, hilarak, zoritxarra, ohitura ezin arruntegiak direla gerra garaian. Banaturik dago jadanik hiria, barne mugak zauri dira, eta zauri hoien odola ez da metafora. Trenbideaz araindi etxai lagunak, zubiaz onaindian lagun etxaiak. Niri egokitu zaidan egoerari nola egokitu natzaio ni. Eta bapatean esaldaturik pentsatzen dut, ama sartaldean bizi dela eta ni berriz erdialdean. Eta bi auzoak anaiarena ere bai urrunago egon daitezkela gerra garaian. Eta banaketa horiek ezustekoak direla eta ankerrak. Gau hartan zure etxean afaldu nuelako nago hemen. Ez da falta Gasteizko inguruan leku egokirik artilleria kokatzeko. Zaldiaran edo Gasteizko mendiak ez dira Iliza mendia bezain ikusgarriak izango, baina handik jaurtikitako bombek lan ona egin dezaketen. Eta gero errepidetara oinez irten, pardeltxoak bizkarrean, hiritar hirigabeak. Udan bada sargori, neguan bada izotz. Inora ez doazen bideetan galdurik, inon ez dagoen babesaren bila. Bake itunak sinatu arte bizirik irautea da kontua. Ez dezala deabruak beste sei bat idatz. Bigarren poema da nire azken liburukoa, bitaren zen beharra, eta izenburua dauka Gerra argazkia. Jendea hil dute bomba hoiek, pertsonak diot. Haragia hauskorra den frogarik behinena. Begiak urtu egin dira, odola isuri. Gibela eta beste errai guztiak desegin. Zukaldari berrien eskuetan bezalaxe. Baina harrigarria da gauzen osotasuna. Zapatak osorik daude, hautsa baino ez dute. Armairuak eta oeak ere osorik hor. Izarak gorriz tindatura, zarpaildura gutxi. Kristal guztiak ez dira urtu, batzuk zoilik. Eta izpiluak erosi berria dirudi. Alfombrak osorik, hautsa eta berriro ere, odol bildua soilik gauza guztien gainetik. Egia da hormak suntxiturik daudela eta sabaian zulo bat bomba hartu zuen bidea. Dagoela, gainerako gauza hauskor guztiak hor ikusten dira bizirik. Hauts eta odola edonon jakina, ezin bestela izan, baina errazki konponduko lukete igeltxeroek, medikuek jalanik konpondu ezin dutena. Eskerrik asko. Arratsaldeon eta eskerrik asko ona etortzearren. Nik hiru poema labur irakurriko dodaz, gerra, memoria eta sormenaz. Gerra eta zu. Gerrak, egoak jandizkio uso zuriari. Gerrak, uso zuriak jandizkio egoari.
hegoak, gerra zuriak janditu usu, usu zuritu dira gerrak hegoan. Zuri ere, gerrak hegoak jandizkizu, zuri ere, uso zuriak jandizkizu gerrak. Hegoan, gerrak uso zuri, uso gerrak hegoan. Egan doazen gerrak, egan egiten ez duten usoak. Gerrak hegoan usu, egorik gabeko gerrak, egorik gabe zu. Memoria. Nire izena ahaztu nuen lehendabizi. Eskuak zertarako nituen ahaztu nuen gero. Hitzak zertarako diren, minak zer esan nahi duen. Nire izena ahaztu nuen lehendabizi. Nigandik espero zituzten esperantza guztiak ahantzi nituen gero. Zeini egin behar nion irribarre, zeini eskua oratu. Nire izena ahaztu nuenetik, beste zertaz ez naiz oroitzen. Ordutik aurrera sortzen dut. Lili Brik zen Maiakoskiren poeta ezagunaren maitalea. Ni ez naiz Lili Brik. Ni ez naiz Lili Brik. Ez diot Estalini gutunik idatziko Maiakoskiren poesia goratzen. Ni ez naiz Ana Akhmatova. Ez ditut poemak erreko semea kartzelatik ateratzearren. Ez naiz Simone de Beauvoir, bainugelako izpiluan bere gorputz biluzia argazkiratzen. Ez naiz Rosario Castellanos, indigenen ahotsa goratzen. Ez naiz Irene Nemirovsky, Auschwitzen, 1942an. Ez naiz, ez naiz. Ez naiz Frida Kahloren bizkarrezurra. Ez naiz Francesca Bodmanen argazki hautsia. Ez naiz Luis Bourgeoisen armi arma. Ez dakit Margarit Duras bezala zuntxitu esaten. Nire iraultzak, nire izena darama. 21. mendeko gaitzak kutsatuta idazten dut. Hauxe da, nire buruaren kontra dudan erresistentzia ekintza bakarra. Eskerrik asko. Atxaldeon. Ez da bakarrik haizea, etortzen iparaldetik. Ni ere bai. Eta 2007an, ibili nintzen Bizkaiako kostatik, Lekeitio eta Bilbo artean, sei egunez. Eta noski, Gernikan gelditu nintzen. Gernikan, bakearen museotik, ateratzean, ibileraren abiaduran poema hau hasi zitzaidan. Bakea nahi dut, nigan eta zugan. Izuaren ezpalak aurretan txertatuz. Geralatzak hausi gaituen arren. Bakea nahi dut, bakea nahi dut, nigan eta zugan. Bakea nahi dut, gugan eta haiengan. Euskal lur, itxas ertz eta desertuek. Ez dutelako indagaren aldareetan eskainiriko aurrotzen laguntza deien korrok tutarik. Gehiago, jasan nahi, bakea nahi dut. Bakea nahi dut, higan eta harengan. Hizkuntzak, zainez ustu dizkigute. Eta mutur,
eta mutu gabiltza, mindu gabe. Ez dakigula jada aburuak azaltzen. Bakea nahi dut, bakea nahi dut, libertatea nahi dut, amodioa nahi dut, kalakasamuga nahi dut, dena nahi dut Gernika. Haritz zaharren oinetan zutunik, Euripea, Euripea, Euripea. Bakea nahi dut, bisos barik. Jendeak bezala dira, beti alde berdinetik haiei begiratzeko ohitura daukagu. Portua begikora kitatzen dugu ontziz, itzuliko algara inoiz. Ez horrek zuritu ondartza itxura atentzean, uartearen beste aldeak itxutzen gaitu. Metazanak apaltzen ditugu. Zuriko algara inoiz. Kabatxorien intzirian entzuten eta oratuen izerdia milikatzen dugu. Aizea biloetan. Aizea biloetan. Adiskideen erdian. Itzuriko algara inoiz. Barkoaren patroian lehenua da txika. Zoramenea maitatu Andreari urbiltzen gatzaio, baina maren sok ezkatuak urratxa geldotzen digu. Itzuliko algara inoiz. Itzuliko algara inoiz. Uarteak, jendeak bezala dira. Izaro dinotxut. Ikusten ez den aldean gordetzen dituzte. Ekaitzek ireki eta orbaintzen etzaizkien zauri ustelduak. Itzuliko algara. Bidea lehentzina joan, eta gara laida. Noka, batzuetan toka, ena gehienetan noka. Aizani, zeruko odei ospel, langar temaz jago, sartu eta airen txitzan euri malkoriek. Aizani, ez lehertu niretzat, negar egizan negar iretzat, nahi bali bandun, lurri dortuaren zat, setiatzen gaituen gogotoaren zat, bihotz hautsien zat, bizkar makur doan izaroren zat. Negar egizan, negar, nahi bali madun, baina nahi zani, ez lehertu niretzat. Langar tema zago, ez lehertu niretzat, aizani, ez txantxarik isuri niretzat. Ezin dut sinistu. Ondartza egiko tabernan gelditu naiz, goseak hila. Euskal Herriko ostatu abosienetan durundatzen dire musikak, nagusi dira hemen ere, martxa eta borroka. Gornizko itxas argipeko kanoi erdoilduak, ezagutu ez ditudan gerra garaiak iradukitzen dizkit, Gornizko zinta Bilboen guruan, Dolores negarrez. Santonako urpekariak eta begoinaren malkoak,
bombardaketatik lekora. Bakearen umea naiz, bihotzaluak izkola baki izanedatik. Algortako Luis Marik, bunkeraren barneko elun beraino gidatzen nau. Aizu bidaide, errandit. Bakarrik bazabiltza eta klaustrofoboa zara, ezin dut sinistu. Begiak gauari egokitu zaizkit. Eta geroztik, astamuka nabil, ezin dut sinistu. Bakearen umea naiz, guztiok bat, ostatuko bagaren ondoan. Ricardo Leire eta Itxaron Berbak, Arkaitzkanok ere egin digu bere ekarpena eta saiatuko naiz alik eta ondo defendatzen ahotsak usten baditu intzat. Tigre batekin bizi. Alferrik da ona nola heldu zen galdetzea. Gure aurreko maizterrak astu ote zuen deskuidoz edo maleziaz. Leioak zabalik utziara usartu ote zen gu ohartu gabe. Geure disko bilduma gorroto duen bizilagunen jukutria ote den. Edo hilean behin, ura, gaza, argindarraren kontaduria aztertzera datorren langile guzo ordinarena. Irakurri ditut gustuko pentsalariak, Wittgenstein, Thioran, Steiner, baina ez dut haietan erantzunik topatu. Dakidan gauza bakarra da, tigre bat bizi dela gurean. Ura ikusi gabe egunak ematean ere, jada ez diogu lehen bezala, joan ote den itxaropenik elkarri aitatzen, badakigu itzuli egingo dela eta itzuli egiten da. Tigre bat ez da katu bat, horregatik ez jakin noiz bukatuko zaizkion bizitzak. Hor dagoela irudikatze hutsak eragozten digu sarri ohetik ateratzea. Eiztari bokazioa piztu behar liguke tigreak eta ez digu piztu. Ginen anai arrebetarik ez gaude guztiok, baina tigrearena da errua. Beti izan zen aserreren bat haietako bakoitza betirako partitu zedinean, eta ez ginen erabat seguru egon tigrearen erruaz. Naiz eta ongi datorren batzuetan tigre bat etxean, errua nori egotzi izateko. Lanera berandu iristean diogu tigreagatik espalitz, batzuetan egia da, beste batzuetan ez. Tigre batekin bizizarenean erlojuak atzeratu egiten dira. Hain goiz dela ematen duze, oso berandu dela jabetzen baitzara. Inoiz ez da uste duzun bezain garaiz. Gezurra dirudi tigre batek atzapar horiekin erlojuetako orratzak mugitzeko abildadea izatea. Berba ampulosa dirudi baina hala da, denbora geratzeko gaitasuna du. Behar bada, ezkenituen ongi interpretatu zeinuak, oskailuan faltatzen ziren gauzak, armairu nasiak, arropa tarratatuak. Ernei bili beharra dago, tigre bat bizi bada zurean. Ez da tigre kumea bat ere, baina akaso kumeagoa zen lehen orain baino. Gurekin batera hasi da, tigre heldua zen hasieratik, ez ote dira bat bakarraren ordez bi tigre, hiru diozue, ez dugu segurantzia erea batekorik. Etxekoak ez gara horretan ados jartzen, gutxitan ikusi baitugu osorik. Batzuetan ez da geure bizkarrean sentitzen dugun presentzia lauzoa baino. Noizatz, noizkiratz, gure ospakizunen zelatan, geure ametxen aiduru, geure algaren jeloskor, geure lantuen zergatien jakin min. Buruak iratu orduko izatza baino ez diogu ikusten, arrastaka leun desagertzen. Oin arrastoak moketan, zurrunga oianekoa, egurrezko zoruaren karranka. Arrasto txikiak ia ikusezinak izaten dira batzuetan, hor segitzen duen seinale. Entzun izan ditut adituak irratian hizketan, tigre hau, tigre aura, tigre abestea, eta nik neure artean, lekutan hitz horiek tigrerik bazenute etxean. Tigre batekin bizi gara, baina ez ditugu elkarren begiak ezagutzen. Agudo ikasarazi genion etxeko txikien ari oinez, beldur ginelako ez ote zuen tigreak izekatzat hartuko bera ez beste inor lauroinka ikustea. Inor gutxi ausartzen zaizu etxera bizitan,
tigre bat bizi denean zurean. Tigre batekin bizi garela astu egiten dugu sarri. Egun luzetan akordatu ere ez zaizue. Bapatean aurrez aurre topatzen duzun arte, egun seinalerik gabekoenean. Demagun asteazten batez, demagun udazkenean, demagun lanetik etxera goaztela, txistuka, nekatuta. Tigre batzuk nobleak direla diozue, tigreak tigre dira, aratagonien naiz ausartzen. Ez da babes ofizialeko etxea, baina tigre bat bizi da geurean. Pentsatu izan dugu etxea saltzea erosleari deuz esan gabe. Ate guztiak zabalik laga eta aldegin dezan itxoitea. Etxeko iturri guztiak irekita utzi eta guk geuk aldegitea. Ia denetik pasa zaigu burutik, baina atzenerako horixe da egia, ohitu egin gara tigre honekin bizitzen. Zorreta gara daiteke kariñorik tigre batekiko? Zorreta gara daiteke, baina tigrea tigre da, ez ditu bere marrak erantzen. Arra da ala emea, 50 urte ditu, 15, 72, 500. Afalostean ark miazkatutako intxaurrak jan bitarte, tigrearen adinaz mintzatzen gara isilpean. Zartu ote den bat ere, moteldu edo zabartu, ez ote den dena iruzurra, ez ote den tigre baten karetaz mozorrotutako bizkarroiren bat. Zehatz eta zuzen nahi nuke idatzi tigrearen marra bihurrietan. Kalean barrena jende arizo, ez naiz galdetzera ausartzen. Baduzu ezuek tigririk etxean, esan egia, bada tigre gabeko etxerik. Ez ote da arramazka guztiok bizigaren nazioaren izena. Ez dute bada esaten antzekoak garela gizon emakume guztiok. Tigre batekin bizi naiz, eta ez dakit asmatuko nukeen bizitzen, tigrerik bat ere gabe. Tigre batekin bizi Arkaitz Cano. Aurrera egingo dugu eta Kirmen Uriberen olerki bat daukagu orain, Ostadarraren koloreak. Elkartu gaitezen eta baloiarekin jolaz, purgatu dezagun emandako pauso huts oro, ken dezagun muga mehatxari oro, ez inezmenak ez arrazak ez luke axola behar, elkartu gaitezen eta balioarekin jolaz. Baloia dugu jaurtiko eta ostikatuko, eta elkarren artean pasatuko, eta utxe egingo dugu golik eginezean, gihar sendo, izerdi distiratxu, hoi irabaztea izango litzateke garaipen loriatxu. Baina galtzea ez litzateke izango horren besteko pena, jokoaren irakaspena, ez bada soilik lortzea izena. Ostadarraren koloreak oihartzun neka ezin, hainbat mintzaira soinu bakarreko aire, horrela denokalko dugu esan nolaz, garen elkartu eta baloiarekin jolaz. Areago izango gara anaiak, inoiz ez gehiago arrotzak, elkartu gaitezen eta balioarekin jolaz. Onaino gaurko artearen eta bakearen topaketa hauek, eskerrik asko bene benetan hurbildu zareten guztioi, baina ekitaldi hau ondo amaitzeko bonus bat, berak esan duen moduan, olerki berezi bat prestatu du Itxaro Bordak eta bere berbekin usten zaituztet. Eskerrik asko eta segi bakearen alde lanean, eskerrik asko. Pueba hau, eskaintzen dut, bakea eta artea segeren topaketa hauek antolatu dituzten guziek. Eskaintzen dut bakearen museoari, eskaintzen dut bake gintzan ari diren guziek. Eskaintzen dut onaratuk bildu diren jende bakoitzari, bai eta euskaldun bakoitzari. Loratzen dabil sahatsa, erreka itxen egian, sortzen delarik garatsa, maitasun zure begian. Aizeak, burka ditzala eguneroko saminak, hor ditut zure itzala eta ezpainatxeginak. Zamatu dira mendeak, tristura batez uertu irriak, utxak, jendeak, denak dituztela ertu. Kolpean hitz onarturik zauritan azkenera ino, bagabiltza, oharturik. Azka garela oraino.
goizakonaren zilaga daramat nik bihotzean, ukatzen duten biaga salbatzeko gau hotzean. Puztu da, uhin algara, hartu nauzula eskutik. Zapaldu ezinak gara, itxas bazterrean zutik. Zapaldu ezinak gara. Thank you.